Saio hau Nafarroako gobernuak diruz lagundu du. Arratsaldeon guztioi, gaur asteartea da, urriak 1 eta gaurko egunerako bi elkarrizketa dauzkagu programatuta. Alde batetik, Urtz taldea etorriko da, bere azken diska aurkeztera, zabaldu ateak, eta bestalde, Miren Seirekin solastuko gara, solas lagunako koordinatzailearekin egitasmo hau ezagutzeko, baina egun momentuz hasiko gara beti bezala gaurko eguneko edukiekin. Gaurko eguneko efemerideak ezagutuko ditugu oraingo honetan. 1893ko urriaren 1ean Txinan Ip Man edo Ip Man arte martzialetako maisu izan zena eta Bruce Leeren maisu jaio egin zen. Bestalde, duela 2 urte 2017an Katalunian autodeterminazio erreferenduma ospatu zen. Katalunia lurralde independiente izateko bozkaketa hain zuzen ere. Goazen ba, aste honetako agenda errepasatzera. Urriaren 3an, Atarrabiako kulturetxean, prefiestas kontzertua eskainiko du Nafarroako Orkestra Sinfonikoak. Sarrerak 5 euro balioko ditu. Igandean, urriaren 6ean, Iruñean lasterketa solidarioa ospatuko da. Anfasek antolatuta 5 edo 10 kilometroko lasterketa egin daiteke. Goizeko 11etan hasiko da eta apuntatzeko 12 euro ordaindu behar dira. Egun berean, arratsaldeko 6etan, Maria de Maeztu kulturetxean, Epa Txiki aurrentzako musikala egongo da. Sarrerak 4 euro balioko ditu. Ikusiko duzue nola euskal abestitan munduko abesti estilo guztiak aurkitu daitezkela, ezta? Zanba zer da, inauterietako musika hori atzekaldea mugitzeko? Hala, ipurdia esan du. Kantatu nahi dut bizitza, usteltzen ez da zaititza. Balantzan jarriko nuke jainkoa banintza. Galdera bat, badakizu zer den ukelele bat? Ukelela, tiroleko txano bat. Jainkoa banintza. Venga, proposatu zeuk abesti bat. Binetan, Bai. binetan, gospel bat. Bueno, hurrengo. Zugarri gustatzen zait herri. Bestela datozen penai, ez diezurik bota nahi. Niltzen naizen gaudea behintzat egizero lasai. Haze konjuru kaskarra. Zer diozu? Kaskarra bai. Bai, Ziur zaude, Iker. Gaur bisita etorriko zaizula izango da Rukula kondea. Rukula? Trokola. Trokola? Drakulo. Drakula. Balantzan jarriko nuke jainkoa banintza. Bukatzeko eta egun berean, igandean urriak 6, Navarra Arenan eskupilotako master txapelketa ospatuko da. Arratsaldeko 6etan izango da eta sarrerak 20 eurotatik aurrera balio du. Bazen orain gaurko gunean komunikabideen azalek zer dioten aztertzera. Diario de Navarraren azala aztertuko dugu lehenik eta behin, ezkutuko ekonomiak Nafar bakoitzari zergetan 858 euro gehiago kostatzen diola azpimarratzen du egunkariak. Alboko albistean, gizon batek 20 urteko zigorra onartu du bere bikotekidearen aita hiltzeagatik. Argazki nagusian berriz, Salesianoseko dorretik Maria Auxiliadoraren estatua jaitsi egin dutela ageri da. Eraikina eraitsi baino lehen, Sarrigurenera eramango dute.
Astero Nafarroan mediaz 25 ezkontza hausten direla aipatzen du egunkariak ere. Bestalde, Mossosen buruaren dimisioak Katalunian tentsioa areagotu duela ziurtatzen du. Azkenik, Gabriel Aurraren hiltzailearentzat espetxe zigor permanentea ebatzi diotela ageri da. Diario de Notiziasen azalarekin jarrituko dugu, Nafarroak estatuko media baino bikoitza hasi da, familien gastuaren bultzada dela eta titular nagusi honekin ireki du egunkariak bere portada. Goiko parteko albisteetan berriz, Iruñeak ereduzko 3 hiritar aitortu dituela aipatzen du, alde batetik eta bestetik Salesianosetik Ama Birjinaren irudia kendu dutela ageri da. Beherago, zerga iruzurrak Nafar bakoitzari 848 euro kostatzen zaiola zehazten du egunkariak. Bestetik, Katalunian tentsiorik gordinena urriaren batearen urteurrenean. Argazki nagusian, iruzkunen beste 16 fusilatuen gorpuzkiak aurkitu dituztela ageri da. Ezkerraldeko albisteetan berriz, 1000 euroko isuna iruindar bati patinetean segururik eta baimenek gabe joateagatik. Bestalde, Euskadi Murias txirrindula taldea babesle faltagatik desagertu dela argitzen du ere. Azkenik, Carlota Ziganda golf jokalariarekin eginiko elkarrizketaren esaldi esanguratsu bat ekarri dute azal nagusira. Gara egunkariaren portadarekin orain, Urkulluk patronalari babes emanez metalaren greba hasi dela azpimarratzen du Garak bere titular nagusian. Euskadi Murias hurrengo denboraldian ez dela tropelian izango argitzen du ere. Argazki nagusian berriz, frankismogatik Nafarroan fusilatutako 16 gorpuzki exhumatu dituztela azaltzen du egunkariak. Beko partean, Txinari buruzko analisi bat ageri da, bestalde Alfonso Etxegarairen itzulera pelikula batean egingo dutela aipatzen du ere. Bestetik, ANZ-ek Gorenaren sententziaren erantzuna aurreratu duela zehazten du Garak. Azkenik, Ramon Solaren analisiaren tituluare dakar egunkariko azalak. Berria egunkariaren azalarekin jarrituko dugu, Bilbon egindako metalgintzaren sektoreko langileen grebaren irudi batekin ireki du egunkariak bere portada. Beherago, Patxi Iturregi idazlearekin eginiko elkarrizketaren aurrerapena ageri da ere. Bestalde, Alfonso Etxegarai deportatua Euskal Herrira 33 urte ondoren itzuli dela argitzen du ere. Zahartzaurari buruzko gehigarri berezia egunkariak dakarrela ere aipatzen du. Bestetik, Euskadi Murias bukatu egin dela zehazten du ere, babeslerik gelditu ondoren. Eskuinaldeko albisteetan, Gorenak epaia argitaratu duela eta trabarik ez dagoela dio Franco hilobitik berehala ateratzeko. Euskal Herriko Unibertsitateko ikertzale talde batek erdarazko kateetan euskara gehiago emateko aholkatu dio Euskal Telebistari. Azkenik euskara teknologia berrietara iristeko erronkari buruzko artikulua ageri da ere. Euskal Herri Irratiko webgunearen azalarekin amaituko dugu, gaur mugikortasun ordenantzagatik isunak jartzen hasi direla argitzen du bere titular nagusian. Bestalde, Iruñerrian 3 lurrikara izan direla azaltzen du ere. Azkenik, Iruñean patinete elektriko baten erabiltzaileari 1000 euroko isuna ipini diotela aipatzen du komunikabideak. Az gaitezen Berriobeitiko albisteekin. Eskola adineko haurren kirol jardueretarako diru laguntzen deialdia zabaldik da. Udalak 12.500 euro bideratu ditu eskola adineko haurren kirol jardueretarako. Epea urriaren 10ean bukatuko da. Eskaerak udaleko erregistroan aurkeztu behar dira 9:00 ordubietara. Diru laguntzen zenbatekoa kalkulatzeko herritarrentzako diru laguntzak arautzen dituen ordenantzan ezarritako prozedura erabiliko da. Bestalde, udalak jakinarazi du liburutegi publikoa itxita dagoela irailaren 30etik urriaren 4, biak barne. Horretaz gain, udazkeneko kultura agenda eskuragarri jarri dute. Musika, antzerkia, erakusketak, hitzaldiak, tailerrak, txangoak, ipuin kontalariak, denentzako jarduerak egongo dira urria eta azaroan. Larunbat honetan, urriaren 5ean adibidez, musikaren eguna ospatuko da Larragetan. Eta ekintza desberdinak egongo dira goizeko 10:00 hasita eta egun osoan zehar. Gainera, igandean haur ikuskizuna eskainiko du Demode Quartet taldeak. Epa txiki izenburupean koreografia divertigarriak, umorea eta garai guztietako euskal klasikoen bertsioak batuko ditu ikuskizunak.
Pasa gaitezen orain Berriozarrera. Berriozarko Institutoko bigarren hezkuntzako ikasleek 36ko kolpe militarreko 16 biktimen exhumatze lanak ezagutu dituzte lehen pertsonan. Zizurko ikasleekin batera 150 ikaslek aukera izan dute duela 80 urte gertatutakoa hurbiletik ezagutzeko. Oiakarizketan egin diren exhumazioekin lotura handia izan duten 3 pertsonen testigantzei esker. Bestalde, jarduera berrien programazioa martxan jarri da Traperos de Emausen Berriozargo zentruan. Urriarekin batera, Kosetelas espazioa zabalduko da publiko guztiarentzako jarduerekin. Hala nola, soberakinekin sukaldatzeko tailerra, etxeko konponketak, arropen elkartrukea, oial eta beste materialekin egindako kreazioak eta bar. Tailerrak ostiraletan izango dira, eta bai informazio gehiagorako eta bai izen emateko web orriaren bitartez egin daiteke. Horretaz gain, Aizoaingo tiro eremua ixteko eskatu du Berriozargo udalak. Bildu eta ezkerraren botoekin. Ezkaba mendiaren defentsan egiten dute eskakizuna, eta kuartelen desagerketa ere eskatzen dute. Burlatako berriekin joango gara orain. Burlatako kultur entitateendako laguntzen deialdi publikoa zabalik da azaroaren 16 arte. Arte eta kultur jarduerak egiteko diru laguntzak jasotzeko eskaerak Burlatako kulturetxean aurkeztu beharko dira. Bestalde, urriaren 8an ipuinaren ordua egingo da Burlatako haur liburutegian, 6etatik 7etara. Aurreko egunera arte egonen da zabalik izen ematea, eta naiz eta doainik izan plaza mugatuak egonen dira. Orkoiengo albisteekin goaz orain. Larunbat honetan urriaren 5ean auzolanerako deia egin dute goizeko 10etarako. Txulapain ibaia eta inguruak garbitu nahi dira, eta horretarako herritarren laguntza eskatu da. Txulapain ibaiko zubi zaharrean elkartu eta lana denen artean banatuko da. Parte hartzera animatzen den edonork udalera deitu dezake informazio gehiago eskuratzeko. Bestalde, lehen hiltegia zegoen espazioa parke batean bilakatu dute orain. Hiltegiko eraikina duela 2 urte bota zuten, eta berrurbanizazioak orain espazio ireki batean bilakatu du. Gainera, jubilatuen klub berria martxan jartzeko lehen pausuak hasi dira. 2020ko lehen hilabeteetan obrekin hasi ahal izatea espero da. Horretaz gain, kultura arloan ostiralean helduentzako antzerkia izanen da gizarte etxean arratsaldeko 8etan. Las Niñas de Cadizek kabaret alagaditana ikuskizuna eskainiko du eta sarrerak 3 eurotan daude. Behar dutenentzat gainera kontziliazio zerbitzua eskainiko da. Iruñeko berriekin bukatuko dugu egunero bezala. Iruñeko udaltzaingoak zerbitzu goraipagarrien 2 plaka eta 8 domina 18 jendaurreko eskeron eta herritarren 13 aintzatespen banatu ditu. Udaltzaingoak 26.500 esku hartze baina gehiagotan parte hartu zuen iaz, 2017an baina 105% gehiago, eta eguneko batazbestekoa 73 jarduketa dira. Bestalde, mehatzaritzaren topaketak egingo dira bihar. Nafarroako Industria Mehatzaritzako enpresarioen elkarteak mehatzaritzaren 5. topaketa Nafarroan mahai ingurua antolatu du. Mehatze industria oinarrizkoa garapen jasangarrirako eta tokiko ekonomiaren bultzatzaile izenburupean. Doakoa izango da aldez aurretik izena emanda. Gaztediaren etxeak bere partetik doaineko 4 tailer eskainiko ditu urrian informatika eta kultura digitalaren arloan. Izen emateak zabalik daude eta Gaztediaren etxean bertan egin behar dira. Gainera, egile zinemaren ziklo batek Zibiboxen 4hileko honen programazioa ireki du. Hurrengo 4 hilabeteetarako 250 ekimen baina gehiago eskainiko dira Zibibox desberdinetan publiko guztiarentzako. Lainoak eta ostarteak goiz partean arratsalde gau partean berriz, lainotxoago geratuko da zerua eta baliteke euri egitean noizbehinka. Eguerdi aldera haizea iparraldetik finkatu eta egunaren bigarren zatian indartu egingo da. Temperatura maximak nahiko igoko dira. Asteazkenean zerua tarteka lainotxo egongo da eta noizbehinka euri egingo du. Gauean eguraldiako bera egingo du.
Ipar haizea indarsu ibiliko da, arratsaldean indarra galduz joanen da eta gauean aldakor ibiliko da. Temperatura minimoak gutxi jaitsi eta maximoak nabarmen jaitsiko dira. Erratzun kanpin baztan oporretan deskansatzeko eta ongi pasatzeko lau izarretako kanpina. Ingurune zoragarrian eta lasaian. Hondarribi eta Donibane Loitzuneko hondartzetatik 3 ordu laurden eskaxera. Baztan kanpina 100 metro kuadroko 150 partzel esiak eta itzalarekin, apartamentoak eta bungalobak. Argindarra eta ure zornitutakoak. Heldu eta umentzako 2 igerileku, jolastoki, ostatu, jatetxe, supermerkatu, padelpista, petanka eta pinponarekin. Gainera uztaila eta abuztuan aurrendako animazio ere badago. Erratzun, baztango bihotzean, baztan kanpina. Magazinaren bigarren partera iritsi gara eta gaurko eguneko gonbidatuei paso emanen diogu. Lehen esan bezala, urtz taldeko kideekin elkarrizketatuko gara eta bestalde Miren 6 Solas Lagunako koordinatzailearekin. Orain Xabi Kamarerorekin gaude, urtz taldeko abeslaria, eta haien lan berria aurkeztera etorri zaigu. Kaixo, arratsaldean. Kaixo, arratsaldean. Zer modu? Oso ondo, oso gustora. Disko berria, ez? Kaleratu duzue, zabaldu bateak? Bai. Eta ze ate nahi dituzue zabaldu? Ideia pixka da, ate bat zabaltzen dugun bakoitzean, aukera berri baten aurrean aurkitzen gara, ez. Egunero gaude ateak ireki, zabaltzen eta ixten. Eta, aukera atea irekitzerakoan, esperientzia berri baten aurrean aurkitzen zera. Eta hortaz aparte, diskoari izena ematen dio zabaldu bateak, gero barnean badago abesti bat zabaldu bateak izenekoa. Eta horrek bereziki hitz egiten du pixkat migrazioaren drama oain Mediterranean gertatzen ari den guzti horrekin. Saiatu geha abesti sentikor bat eta errespetu handiz egindako abestia da eta era berean diskoari ematen dio. Hau 8. diskoa da, eta esango zenuke desberdina dela beste guztietatik? Disko bakoitzak badu bere izaera, inoiz ez ditugu bateak itxi estilo desberdinei. Berez, diska guztietan aurkitu zaitezke musika mota ezberdinekin, abesti kaineroagoa direna, beste batzu lasaiagoak. Eta oraingo honetan ere berdin gertatzen da. Abesti oso desberdinak daude lan honetan. Eta denek badute lotura bat, ez. Azkenean, bizitza bezala. Bizitzan baditugu momentu alaiagoak, mugituagoak, beste batzu patxadazkoak, lasaiak eta horrela izan da urte guzti hauetan eramaten utzi geha, azkenean mugarik jarri gabe, ez musika aldetik eta ez hitzetan ere. Eta uste duzu, adibidez, lehenengo diskoa entzuten baduzu, loturaren bat dago honekin? Mantentzen da igual esentzia edo zerbait hor? Bai, azkenean, instrumentuen aldetik eta ahotsa hor dago, gaztetxoagoa nintzen garai hartan. Eta horri gertzen da asko, ez, azkenean,
ja, 30 baina gehiago, ez? urte pasa dira, ja. Eta, bueno, azkenean, norberaren bizitzan ere, gaztetxoa zarenean ikuste dituzu argazkiak txikia zinenean, ikuste dituzu oraingo argazkiak, eta desberdintasuna daude, pertsona berdina da, azkenean esentzia edo berdina da, baina esperientziak ematen dizkizun ezaugarri horiek, azkeneko diska honetan beste modu batean ikusten duzu mundua, eta espresatzeko modua agian aldatu da, edo herramientak. Eta gizartea ere, suposatzen dut, aldatu dela pila bat. Baita ere, bai. Eta, garai hartan ere gaztetxoa ginela, ez ginen hain konstiente, ez? Beste, garai hartan geneukan ilusioa, eta, modu batean zan, eta gaur egun, beste modu batean batezu, azkenean. Pertsona bakoitzaren bizitzan pentsatzen dut horrela dela, arlo guztietan. Ez da berdin gazte aroan, gazte garaian eta heldutasunean, ez? Baina badago beti zeo zer hor mantentzen duena esentzia hori, azkenean nahiz eta aldaketak egon diren taldean, badago lotura bat hor. Eta zerikusia baduela aurrekoa eta oraingoa ziur baietz. Eta hasieratik mantentzen den taldekide bakarra zuzara, uste dut, ez? Momentu honetan, bai, aldaketa asko egon dira. Urtzen historioa jarraitu duenak, badaki gure lehenengo etapan, hori izan zen lehenengo aldaketa potente bat. Hasieran Asier, Bitor, Josu eta ni ginen taldean. 10 urtetara edo Bitor eta Asier joan behar izan ziren, eta Ritxi eta Javi etorri ziren, taldekide berriak izan genituen, eta beste etapa polit bat pasa genuen elkarrekin. Orduan eten bat egon zan, hor taldearekin gelditzea erabaki genuen. Bueltan berriro hasiera oka bueltatu ginen, baina ez da arraza azkenean eolako proiektuekin eta entsaioak eta adin honekin ere areta zailago, bakoitza baditu bere konpromesuak. Eta orain taldekide berriekin nago, Bitor falta ezin zuen jarraitu, Jorge ezagutu genuen, Jorgeren bitartez gero Dani Vicente, Ander baterian, eta oso gustora nago beraiekin, asko lagundu diate, ideia ulertzen dute, eta beti danik urtzen musika txikitatik ere entzun dute, eta oso barneratua daukate eurek, eta holaxean oso ondo. Eta taldekideak aldatzen direnean, suposatzen dut lan egiteko moduan nolabait ere aldatuko dela? Jo, bai. Orain bereziki, bai gerri dudala, gu hasieran hasi ginenean, taldea eman genuen kasete bat zintakin, eta baten genuen botoi gorriari, eta hor grabatzen genuen dana. Eta, atzera botatzen genuen, eta berriro entzun, eta horren gainean beste grabaketa bat, eta horrela goten ginen gaur egun ordenagailuak, teknologia berriak, eta berriek asko aurrezten dute bai denbora aldetik, eta askoz ere soinu hobeagoak dituzu, eta abesti baten ideia egiteko, grabatzeko erraztasuna handia daude. Eta zentzu horretan bai igerri dudala, orain nire taldekide berriek asko erakutsi didate, ni pixka galduta ibili naiz teknologi berri hauekin, eta egia esan, badia erramienta oso interesgarriak gaur egun. Eta nola konposatzen dituzue abestiak? Nork egiten ditu letrak, adibidez? Normalean nik egin bat konposatzerako orduan ia beti musikatik hasi izan naiz. Melodiak, konponketak, ritmoak, eta melodia eta melodia horiek nolabait letra edo sentsazio desberdinak sortzen dizkizu.
Eta horren inguruan gero landu egiten ditugu letrak, ez? Batzuetan musikarekin batera etortzen dira hitzak. Normalean musika da lehenengo eta gero hitzak sartzen ditugu. Eta, bueno, kasu honetan, diska honetan, nik abestiak urtzentzako prestatu nituen, aldaketa guzti hauek egon aurretik, musikak konposatutak nituen, eta gero Iñaki Lazkano, gure txikitatik lagundu dan Iñaki Lazkano, beti taldean, ez zaio inoiz ikusi, baina berak egin duen lana beti izan da oso aberasgarria eta importantea taldearentzako. Eta, ideia horiek berari transmitituta elkarrekin lana egin dugu kasu honetan, eta asko lagundu dit hitzak eta txukuntzeko eta beste diskaetan, taldekide desberdinek egin izan ditugu abestiak eta... Eta inspirazio bezala baduzue horrela beste talderen bat, edo? Nik musika mota asko entzuten saiatzen naiz, ez naiz izten musika konkretu batera. Agian gaztetan entzuten genuela musika heavy eta gehiago horra. Naiz eta musika lasaia ere asko oso gustuko nuen, ez? Taldean beti izan ditugu sentsibilitate desberdinak, oso ezberdinak izan geha hasierako taldekide eta hainez. Bakoitzak zituen bere gustuak, eta inoiz ez ditugu mugak jarri abesti bat konposatzerako orduan, ez? Orduan bakoitzak bere inspirazioa. Bere aldea eman du. Baina, inspirazioa pentsatzen dut aurkitu dezakezela edozein momentutan, ez? Talde bezala, taldea asko egon daitezke. Ni azken aldian atzerriko talde bat asko mugitu nahuena, eta nola aspaldian ez ninduen emozionatzen talde bat ezagutu dut. Azken aldien bat, Bicicleiro. Eta izan da, unkitu nahuen talde bat, azkenek urte hauetan, zerbait berria bezala niretzako. Baina bestela alegintzen naiz musika desberdina entzuten eta sentitzen, zerbait esaten didan, ez didan esaten. Eta ongi ezagutzen duzu euskal musikaren panorama, horrela sortzen diren talde berriak eta jarraitzen dituzu? Alegintzen naiz. Gertatzen bai egon dela garai bat nahiko deskonektatua ibili naizena. Eta baina bai konturatu naizela azken urte hauetan gu hasi ginen garaiarekin konparatuz musikari oso onak daudela. Lehen baina hobeak esan jende gaztean, iruditze zait, baietz. Batera ginenean, egiten genuen instrumentuarekin algenuena. De hecho, saiatzen eginenean lokalean bertsioak egiten genituen, denetatik. Eta gure abesti propioak hasi ginenean egiten, ez genuen ensaiatzea besterik, pentsatzen gero maketa ateratzean, orduan tabernetan banatu genituen eta konturatu ginen bazeola jende multzo bat, gure musika gustoko zuena. Baina ez genuen pentsatzen gu inoiz diska bat grabatuko genuenik edo kontzertutan egiten genuen lokalean gustora ginelako eta bai irudikatzen genuela batzutan kontzertu bat jotzea, eszenatokiak margotzen, eskolan ebiltzen ginen eta... Ilusioarekin, ez? Ilusioa, bai, azkenen ilusioak mugitzen dudana, bai. Eta ez dakit zein zen galdera. Hori gaur egungo euskal musikari. Bale. Ze orain, igual modan bezala daude estilo berriak, ez? Bai. Lehen ezin zuen pentsatu alako musika entzungo zenik euskaraz. Hori da. Gure garaian, justo heavya, astentza, gu musika hori entzuten genuen, baina euskaraz etzan oso ohikoa, eta orduan hasi ziren euskeraz talde heavyak eta abesten. Eta gaur egun konturatzen zara,
estilo guztitako taldeak daudela, taldeak ausartzen dira era guztitako musika jotzen, estilo anitza daude, eta azkenean horrek aberazten du asko musikaren mundua, ez? Gaur egun pentsatzen dut euskaraz musika mota danak egiten direla, eta baina hori, iruditzen zait musikariak oso onak daudela, bai. Eta gu garai hartan, neure burua ikusten dut garai hartan kontzertuak ematen genituenean eta egiten genuen algenuena, baina bai iruditzen zaite aldea dagoela, bai. Dena den askotan nostalgiaz bezala ez, hitz egiten da lehengo, komentatzen da bezala 80 eta 90 markadetako euskal taldeak hobeak zirela. Hori esaten da, ez? Horrela... Izan ziren oso zerbestenteak, oso jende asko hurbiltzen zen kontzertutara, kontzertu asko zeuden, jendea mugitzen zen herri batetik bestera, eta kontzertuak eta bizi ziren oso gogotsu, ez dakit. Izan zen garai bat, non kontzertu piloa zeuden eta jende asko hurbiltzen zen kontzertutara. Eta ni oso eskertuta sentitu naiz beti garai horiek bizi ahal izan ditudalako, ez. Guretzako pari bat izan da hasieratik. Hasi zanean jendea gure musika ulertzen eta bereganatzen, momentu horretatik hasi ziren taldea deitzen herritara joateko, eta guretzako izan zen esperientzia bat zoragarria. Eta egia da sorte handia izan genuelako, bizi izan genuelako garai bat, non jendeak batzuen denbora musika hori entzuteko, abestiak barneratzeko, eta badira zenbait abesti sortu dituzunak eta konturatzen zara pertsona batzuentzako banda sonoro, bere bizitzan banda sonoro txikitxo batean bihurtu dela, ez? Gaur egun iruditzen zait oso zaila dela hori. Abesti batek lekua edukitzeko pertsona baten bizitzan konplexua da. Musika asko dago eta sakelean gazteek eramaten dute munduko musika guztia, ez? Eta, ulertzen dut, abesti bat zure bizitzan sartzen denean eta, modan dagoen zerbait ez denean eta bizitzan barneratuta daukasunean horrek garrantzia handia du. Eta orain jendeari gehiago kostatzen zaio kontzertuetara mugitzea? Iruditzen zait, baietz, egia esan, orain gatoz Gasteizetik eta Donostian areto txiki batzutan egon gara jotzen eta oso gustora gelditu gara etorri den jendearekin, baina komentatzen digutenagatik eta ez da erraza aretoetan sartzea eta badira zenbait talde betetzen dituztela momentuan, ez? Horre goian dauden taldeak eta gozada bada, baina normalean ez da bat erraza. Eta baina esperientzia bezala aberasgarria. Eta zuen kontzertuetara joaten den jendea, ze adinekoa da, ze hainbeste urte zibilizarete jotzen, ez? Lehengo larun batean Donostin dokan joen nuen, eta jende nagusitxoa bazegoen, gure hasierako garaitik kontzertutara etortzen zen jendea. Oso politia izan zen, oso hunkigarria, zen historia asko entzun genituen, eta abestiak abesten zituzten. Baina bazegoen jende gaztetxoa ere, gutxiago, baina harritu ninduen jende gaztetxo hor batzuela eta abesti berriak ere ezagutzen zituzten batzuk, eta gutxiago zian, baina pentsatzen dut agian batzuk direla gure garaian kontzertutara etortzen zirenen semeak edo nahi txikiak edo... Baina, normalean
adin bate duten jendea hurbildu da, baina jende gaztearekin aurkitu gea ere, eta hori pozgarria da, azkenean ez dalako erraza. Mundu horretan sartzea. Zare adin desberdineko jendea elkartzea, ez, toki batean? Bai, ederra da. Berezia da. Oso polita, bai. Eta orain, disko honekin eta, ez, hilabete honetan urrian badituzue bi kontzertu uste dut, ez? Nafarroa oinezen? Bai, urriaren 20an Nafarroa oinezen, Tuteran egongo gara. Eta Lekeition, Lekeition, bai nola Pelaburrera hoi edia bain ditugun kontzertuak. Gasteizen izan geha, egun hauetan, Donostien, eta hola zen, ondo. Eta dibidez, Nafarroa oinezen publikoa desberdina izango da, ez? Igual gazteagoa edo... Ez dakit. Ez dakit zer espero, Ez dakit. Arraldu arte ez dakit nola izango dan. Aleginduko geha arratsalde poli bat pasatzen, eta gure lana aurkezten, eta garaiko abestiak ere joko ditugu noski. Disko honetan 10 abesti dituzue, ez? Zein esango zenuke dela horrela bereziena zuentzat? Izenburua ematen diona, edo? Izenburua ematen diona oso abesti berezia niretzako bai. Diskari izen ematen dio, berez ukitzen duen gaiak azken aldean asko mugitu nahu, ez? Eta saiatu geha abesti, errespetu handiko abestia izatea, sentsibilidadez eta bai musikan eta hitzetan zaintzen saiatu gara. Iruditzen zait abesti polita autorea gelitu dela eta posik nago abesti horrekin. Eta gero badira abesti batzuk, bi gurpilen gainean adibidez, oso gertuko esperientzia baten ondorioa da eta bizitza eta heriotzarekin horre borrokan egon zen neskatu baten historia da eta horri buruz azkenean denek badute bere historioa eta baina argia, bestia, pixka bat lasaietara momentu honetan. Ez dakit zeratik, baina abesti bakoitzak badu bere zentzua eta bere momentua, ez? Eta alik eta hoberen saiatu geha isladatzen momentu horretan sentitzen genuena. Beraz, sentimenduak zabaltzeko modu bat bezala ikusten duzu? Bai, azkenean, iruditzen zait azkenean denok barnean berdin garela. Pertsona bakoitza baditu esperientziak, baina esperientzia horiekin sentsazio, sentimendu, emozio berdinak izaten ditugu bai postasunean, bai tristuran, minean, alaitasunean. Azkenean bizitzan pasa behar ditugu zenbait esperientzia politagoak, gogorragoak, baina bizipen desberdinekin iruditzen zait azkenean esentzian denok antzeko esperientziak bizitzea tokatzen zaigula. Eta abesti batek, horregatik askotan iradokizunarekin gustatu zaigu beti jokatzea, zeren pertsona bakoitzak interpretatu dezake abesti bat modu pertsonalago batean, ez? Askotan konposatzen duzunean abesti bat zerbait inguruan agian zaude pentsatzen, baina abestia entzuten duenak berea egin dezake eta bere bizipenarekin lotu egiten du, ez? Eta pertsona horrekin hitz egiten duzunean, eta esate dizu, honi buruz hitz egiten duen abesti asko gustatzen zait. Eta esate dizu, honi buruz, nekien ni abesti honek, honi buruz hitz egin zezakeenik, ez? Niretzako abesti berri batean bihurtu da. Irekia izan daiteke, iruditzen zaite, ez eta letra konkretu bat eduki, modu askotan interpretatu daitekela, ez? Eta ederra da hori, sorpresak ekartze dizkizu eta batzutan konturatzen zara, konposatu duzuna abesti horrek, beste esan nahi izan dezakela beste zabalagoak izan ditzazkela. Eta
Eta orain, lan hau suposatzen dut saiatuko zaretela kontzertu gehiago ematen, ez, toki desberdinetan. Eta gero asmoa baduzue jarraitzeko, eta igual beste diskaren bat edo zerbait prestatzeko. Bueno, bai, ideia da, orain aurkezpenak egitea aretoetan, udan izan ditugu kontzertu batzuk, eta oso gustora, esperientzia oso polita izan da, aberasgarria, oso ondo. Taldekide berriekin oso gustora, oso ondo moldatzen geha, eta hala ere duda asko izan ditut, eta azkeneko 6 urtetan aldaketa asko egon dira taldean, eta nik nire buruare esaten nion, pena merezi du hain guzti honekin jarraitzea. Eta egia da duda asko izan ditu dela. Baina tarte horretan ni abestiak urtzentzako konposatzen aritu naiz, eta beti irudikatzen honen batzutan errepidetik jutentzea eta eraikin bat ikusten da amaitu gabe, abandonatuta horre eta inoiz etxe batean edo erekin batean bihurtuko ez dena, ez? Eta jopena baten ziren abesti hauek holako itxura batekin geratzea. Eta taldekideek animatu ninduten asko aurrera jarraitzen eta erronka baten aurrean azkenean aurre egiten diozu edo utzi, ez? Eta momentu konkretu batean aurrea egiten erabaki nuen eta ez naiz damu, inolaz ere, esperientzia politia bizitzen nahi garelako eta abestiek aukera dutelako nahi duenak entzuteko, ez? Eta ondo. Dena den musikaz bizitzea oso zaila da, ez? Bai, zaila da. Azkenean, ni enaiz musikaz bizi, eta nire tarteak ateatzen ditut musikarako. Horrek bizia ematen dit, musika konposatzea, abestiekin aritzea, kontzertutan presentatzea, eta publikoarekin konexio hori dagoenean horrek, azkenean nire kasuan musikarekin, beste bate, edozein arte mota edo lanekin gustora egiten direnean gauzak, horrek transmititzen, hor bizitzen dena, beti ematen zaiatzen zara eta asko jasotzen duzu ere, ez? Eta baina bizitzea, musikaz bizitzea, edarra esango litzake, baina momentuz. Ez da posible. Baina musika beti izango da zure parte, ez? Bai, argi dago. Azkenean, duda askoren ondoren gero konturatzen zera eszenatoki batean zaudenean, edo diska grabatzen, edo guzti horrek sortarazten dizuna barnean, azkenean horrek erantzuna momentu horietan aurkitzen duzu. Pertsona denei gertatzen zaigu, azkenean gauza batean edo bestean zabiltzaben beti badira momentu edo zenbait ekintza edo bide edo gehiago betetzen zaituenak, ez? Eta nire kasuan musikak eta betetzen nagoen mundua da. Eta orain bukatzeko, ez dakit zerbait esan nahi duzun edo zerbait faltatu izan den esateko? Hain txeola naz konturatzen, eskerrak eman zuei, Zuri. Hemen lekutxo bat eta diska aurkezten eman dia duzuen aukeragatik, eta zorionak egiten duzuen lanagatik, eta... Mila esker, eta berdin, eta jendea animatzen den Nafarroa oinetzen, bai, eta zuen animatzen kontzertua dugu. ikustera, edo bestela lekeition urriaren 25ean. Eta saiatuko gara arratsalde edo gau eder bat pasatzen, eta elkarrekin konpartitu alba da, primeran. Oso ongi, mila esker, Xabi. Mila esker zuei, eskerrik asko.
zure sekretu ilunenak. Zure larrua zalfinaren mapan eskutatzen direnak. Aran ederretatik mendigailurretara, nahizulo sakonenetan ere ondoratu. Naiz ausartuko den, naiz zure beso misteriotsu eta murgiltzen, unkitzen. Eguzkiaren ferekak erreko nauen beldur, itzalean bihotza izoztuko ote zaigu. Ausartuko den, naiz zure beso misteriotsu eta murgiltzen, unkitzen. Izu hau astintzen, eguzkitan bero, itzalean hotza. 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 Eguzkitan bero, Kaixo guztioi, gure gaurko gonbidatua Miren Sein da, Solasguneko egitasmoaren koordinatzailea eta egitasmoari buruz hitz egitera etorri da. Arratsaldeon, Miren, Atxalde baita zurire. zer moduz? Ongi, zuk ere bai. Igual pixkatu urduri elkarrizketagatik? Bueno, pixko bai, bino alikta baina egin dugu. Bai, hori da. Kontigu zu pixka bat, zertan datza egitasmo hau, zehazki? Bai, Solasaguna da mintza praktika programa bat. Edozein hizkuntza ikasten delikan, bueno, pues, normalin gehien kostatzen zaiguna da ahozko erabilera hori pixkot, bueno, soltatzia eta konfiantza hartzia hortan. Orduan, Solaslagunakin lortu nahi da, pues hori, talde txikitan elkartuz, konfiantza ematen duten pertsonekin ahozkotasun hori hobetu eta ohitura hartu. Kasu honetan euskaraz solasteko. Eta nortzuk aritzen zarete egitasmo hau antolatzen? Bueno, egitasmo hau Euskal Herri mailan egiten da. Euskaltzaren topaguneak antolatzen du eta gero, bueno, pues, tokian tokiko euskara elkarte edo euskara zerbitzun bidez aitzinera eramaten da. Solaslagunan kasuan, hori, Malerreka, Bortziak eta Baztango euskara zerbitzuek eskaintzen duten programa da eta, bueno, pues, ni naiz programa hori, bueno, antolatzen duna eta, bueno, koordinatzen duna gure inguru hortan. Eta azkenean elkarrekin ere lan egoten zarete? Bai, euskara zerbitzuk bueno, jarraipen bat egiten dute, nerekin eta topagunekin batera, urtean zehar pues, bilera batzun bidez, eta pues, hori, ikusteko nola doaien, zerbaitetan hobetu behar baldin bada, bueno, pues, oharrak edo, aholkoak edo, bai, horrelako aldaketak egiteko. Oso ongi. Kontigu zu pixka bat, nola sortu zen egitasmo hau eta batez ere noiz? Bai, egitasmo sortu zen 2005-2006 garren ikasturtein, orduan hori, 13-14 urte baditu ja, eta hori lehen errandutena. Ahozkotasuna eta euskara erabiltzeko bueno, konfiantza eta taldeak sortzia da helburua bueno, pausu hori emateko. Orduan esango zenuke ja ezaguna den programa edo egitasmoa dela. Bai, hori da, ja urte batzuk baditu gure inguruan, eta bai, beti badira aldaketak, baina, bueno, 100 lagun inguruk parte hartzen dute, urte batzutan gutxiago bertzetan gehiago, baina, bueno, bai, neko egonkortua eta finkatua dagoela erraten alda. Eta edo nork apuntatu daiteke egitasmo honetara? Bai, baldintza bakarra da, euskaraz komunikatzeko gaitasuna izatea. Ez dire eskolak edo klasiak, da solasteko programa bat. Orduan,
bai eskatzen da gutxieneko komunikazio maila hori izatea. Hortik gotxia, konpromezu hartu behar da, astean ordu batez elkartzen da. Normalin, kafe baten bueltan edo hola, bine posible da paseatzera joan edo, bertzelako giro batin, bine hori, euskaraz solastia, gutxieneko maila batin eta konpromezu hori hartzia. Gutxienez elkarrizketa txiki bat egiteko kapazitatea ez da? Hori da, bai. Nola puntatu daiteke egitasmo honetara intentzia baldin baduka norbaitek? Bai, solas lagunan telefonora deituta, telefonoa da 610-920-6 edo bertzenaz lehen erranduten bezala edozein euskara zerbitzutan ere informazioa emanen da. Eta nola egokitzen dituzute bikoteak edo taldeak mailaren arabera edo ikusten duzute beste... Bai, hor, faktore haunitzek eragiten dute. Saiatzen gara betire, pertsona bakoitzan disponibilidadin arabera taldik egokitzen, eta baita ere maila ere kontutan hartzen saiatzen da. Gero egia da, talde txikiak direnez, nahiz eta desberdintasunak egon, erraiz moldatzen aldela. Eta, baldin badakite taldekide bateri gehiago kostatzen zaiola, polik iziago solastu, edo, normalin beraiek ere ohartzen dire hortaz orduan, bai, pixkot horren arabera. Zer nolako esperientzia dela hau esango zenuke? Baliogarria edo gehiago hasiera batean aurrera pausoak emateko esperientzia? Bai, beraiendako betire ona. Talde txikiak direnez, lotxa galtzen da. Orduan badakite euskaraz solastera doazila eta errexago soltatzen dire. Gero, hori, konfiantza hartzeko eta hola baliogarria da. Hori. Orokorrean, balorazio onarekin ateratzen dira programan honetan partatzen duten pertsonek? Bai, betere gustura egoten dire. Normalen urtetik urtera segitzen dute. Gero, egia da, kasu batzutan ja, euskaraz ongi solasten baldin badute eta inguruak ere laguntzen baldin badu, ja ez dutela igual horren beharrik, bai, normalean euskaltegiko ikasleak ere izaten dire, orduan estra bezala ongi etortzen zaie, eta bertzenaz ere egunerokotasunin ohiturarik ez duten pertsona horiek, ohitura hori hartzeko ongi heldu zaie eta bai, normalin gustora. Ongi. Ja, irailaren amaieran gauden arren, ja pizkate kurtso berria hasita egongo zarete, ezta? Bai, solas lagunak ikasturtea irailan hasi zuen, eta pixkot finkatuenak dauden talde horiek ja martxean hasiak dire. Bertze batzuk oain urrian hasiko dire, guraso batzuk dire ere bai, orduan, seme alaben eskolaz kanpoko jarduerak dela eta egutegiak pixkot finkatzean oain tokatzen daia, hasitzea. Eta bai, komunikazio kanpaina oain urrian eginen dugu, orduan, informazioa ematen gabiltza eta pixkot zabaltzen. Sare sozialak, kartelak eta olakoak egiten, ez da? Bai, hori da. Facebook eta Twitter bidez informazioa zabaltzen da, esku horriak eta kartelen bidez ere bai, eta gero gaur ez dela elkarrizketak, bai telebistan, irratian ere bai, eta gure eskualdean aldizkari bat ere badago, Txipitxapa izenekoa, eta hor ere informazioa agertzen da. Orduan ja, pixkat elkarrizketan behar amez, nahiz eta talde batzuk prestatuak izan, besteak hor martxan daude zuk ere bazkideak kaptatzeko, ez da? Bai, hori errandakoa. Betiko taldeak edo rutina bat badutenak hasiak dire, eta hori. Orduan, hilabeteetan lan-talanen egon zaret, ez da? Bai, pixkot bai. Oain, tokatzen den lan mota hau da, pixkot informazioa zabaldu eta egitasmoan berri eman. Baina, bertzetik gero urtean zehar ere bai, saio osagarriak izaten dire. Orduan, astean ordu bateko konpromiso horrez gain, ematen da aukera bertzelako irtera batzuk egiteko. Aurkezpen berendu batzuk egiten dire ere bai, solas poteoak, sagardotegira irtera bat bai egiten da. Eta elkartzen da, hemen gehien bat Iruñerria eta Hondarribiko mintzalagunak daudean, eta gero izaten dire bi saio ere bai Euskal Herri guztiko mintzalagunak parte hartzen dutenak. Izaten da, abendu aldera Durangoko azokara egiten da irtera bat,
eta gero kursuari pixkot amaiera emateko ekainean mintza eguna antolatzen da. Bueno, miren, ez dakit beste zeozer gehiago komentatu nahiko zenukeen, igual beste ideiaren bat hor kolokan gelditu dena? Ez, bueno, aipatu dugu gutxi beti programa zer den, orduan, hemendik gonbidapena luzatu, interesatua baldin badago norbait deitzeko eta informazioa gustura emanen diogula errateko. Oso ongi, mi esker miren hona etortzeagatik, espero dugu jende animatzea eta kurtsa oso ondo jatea. Bale, esker mila zuri. Hau izan da guztia gaurkoz, mila esker hor egoteagatik, orain San Fermin txikitoko ostiraleko hartxaldeko irudi batzuekin utziko zaituztegu, eta gu bihar itzuliko gara beste kontuekin. Eskerrik asko eta bihar arte.